Hau da, patronalak eta gure gobernuek zabaldu nahi duten mezua. Ahaztu dena, ezer ez aldatzeko. Enpresas, sektores, jarraituko dugu langileak antolatzen. Zerbitzaria izatea mundua gorrotatzea. Kapitalarentzat, pertsonok ekoizpen tresnak eta kontsumo helburuak garen neurrian bakarrik dugu garrantzia. Haserraz daudezko amatxina prestuarentzat. La huelga es política porque también es social, es sindical, es feminista, es antirracista, es antifascista. Todo eso es la huelga general. Ho, sindikaldu. Stop, greba, borrokatu. Hemos venido a cambiar la historia y no vamos a parar hasta conseguirlo. ¡Modelo! Zaindu maite duzun hori, eta hori egiteragoaz, maite duguna defendatzera. Gora publikoa, gora funtsezkoa, gora gutarrak!